Aurtengo kirolastean, hainbat alor jorratu ditugu, gure ustez berebiziko garrantzia dutelako kirol jardueratan. Bai, elikadura behintzat esaterako. Horrez gai, futbolean ibiltzea gustoko duten neskak ere inoiz ibili ez direnak ere animatu nahi ditugu Realeko kapitain ohiaren entrenamendura etortzera. Kirolastea abenduan 15-tik 17 bitarte izango da, eta Ainhoa Larrea teknikariak emango dizkizue programazioaren berri. Abendua iritsi da eta abenduaren batea bi ekintza nagusi ditugu. Alde batetik kirolastea dugu, aste honetan bertan ospatuko duguna eta datorren astean liburuaren astea izango da. Orduan, kirolari dagokionez, ostiralean hasiko da kirolastea. Badamezkigu urte batzuk, Aitziberri-Barria entrenadoren moduan emakumeak korrika haitzeko gonbidapena luzatzaiegu eta ostiralero 6 herritatik aurrera Otaino ikastetxean biltzen dira eta ja taldetxo bat dago hortxe korrika hitzen direnak eta beti erabiltzen dugu kirolastea emakume berria animatzeko eta kirolian hasi edo segitzeko aukera eskainiz. Emakume eta kirola beti presente dugunez, aurtengoan Danena futbol elkarteak badazka bi nesken talde eta Realeko Aintzina Enzinaz etorriko zaigu entrenamendu berezi bat egitea ostiralean bertan. Entrenamentua egingo du Danenako taldeakin, baina gonbidatu ditugu herriko futbola atsegin duten neska guztiak entrenamendu berezi hau egitera. Eta kirola eta elikadura eskutik dijoaztenez, ostiralean atxaldeko 7-tik aurrera Atxolondo kulturetxean Javi Rivero sukaldaria eta Aitor Ugalde nutrizionista pista batzuk ematen nahiko dira, zer menu egin ditzazkegun kirola egiten dugun bitartean. Atxaldeko 6-tik aurrera, hemen Zizurkil-Goian, zimenterioan, zunbate berezi bat antolatu dugu. Etorriko zaiguna Rai Rodriguez da, eta hemendik animatu jende guztiak kirola praktikatzea atxaldeko 6-tik aurrera. Eta 21. urtez Zizurkilgo gau prosa antolatuko da, gaueko 10-etan aterako dira umek, adinka sailkatuta, eta 10-herritan duen karrera izango da. Esan bezala, 21 urte dira karrera antolatzen dela, hemendik animatu korrikalari guztiei gurekin egotea. Eta gero igandean, Ziotza Pelota Eskolak antolatzen duen Eguberritako pelota txapelketak finalak izango ditugu. Goizeko 9-territatik aurrera, goiz guztian zehar, pelota ikusteko aukera izango da egin txar frontoia.